Lehenengoa, tximeleta. Bigarrena, zuhaitza. Hirugarrena, umea. Laugarrena, lehenengo gerlaria. Bosgarrena, bigarren gerlaria. Seigarrena, lehenengo zuhaitza. Zazpigarrena, bigarren zuhaitza. Zortzigarrena, katua. Bederatzigarrena, otarrainzka. Hamargarrena, hanken agurra. Hamaikagarrena eta azkena, igela. Ja.
Gatua! Otarrainzka! Anken agurra! Igela! Barruen eta ezin dut zineztu zelako olatuk datozen itxozotik horrelako olatu batek hilko nau trajizik indu bidot hobeto tabli soltaten badot bueltaka norabidea galduta zerue topatu nahian hau bai izan dara kriston mareja die. Mila esker zuen arretagatik, agur! Olatu batek hilko nau trajizik indu bidot hobeto arnazi hartzen badot bueltaka norabidea galduta zerue topatu nahian hau bai izan dala kriston mareja die. Mareja